Ezkerronezko kantuz diezaiogunekin, zuk emanik handogu bizia gurekin, zuk diozu lurrari errotik eragin, zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Denok gabiltza jauna lanean posturik, zenitarte zintzoan ongi elkarturik, ez dezagun jadanik sesio biderik, Kristo baitan berpiztu geran ez geroztik. Ezkerronezko kantuz diezaiogunekin, zuk emanik handugu bizia gurekin, zuk diozu lurrari errotik eragin, zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, presta dezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristionetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Jainko jauna, jantzi gaitzazu zeure semearen bihotzeko indarraz, eta zutu haren sentimentuez. Haren irudiko eginik, betiko salbamenean parte izan gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. San Joan apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok, maita dezagun elkar, jainkoak maitatu baikintuen lehenik. Norbaitek nik maite dut jainkoa esan, eta bere zenideari gorroto badio, gezurtia da. Izan ere ikusten duen zenidea maite ez duenak, ezin maita dezake ikusten ez duen jainkoa. Hauxe da harengandik hartu dugun agindua. Jainkoa maite duenak, maita dezala bere zenidea ere. Jesus Mesias dela sinisten duen oro, jainkoa gandik jaioa da. Eta bizia ematen duen jainkoa maite duenak, harengandik jaioa ere maite du. Beraz, jainkoa maite badugu, eta haren aginduak betetzen baditugu, badakigu jainkoaren seme alabak maite ditugula. Izan ere, jainkoa maitatzea, haren aginduak betetzea da. Eta haren aginduak ez dira astunak. Jainkoa gandik jaio den orok, garaitu egiten baitu mundua. Eta hau da munduaren gain, garaipena ematen diguna. Gure sinesmena. Jaunak esana. Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Ene jainko,
Emaiozu zeure zuzentasuna erregeari, zeure justizia erregearen semeari. Goberna beza zure herria justiziaz, zure doakabeak zuzen bidez. Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Bide gabekeriatik eta gogorkeriatik defendatuko ditu, haien bizia harentzat baliotsu. Otoitz egingo dute haren alde etengabe, egunero bedeinkatuko dute. Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Iraun beza haren izenak betiko, zabalbediaren ospea eguzkiak dirau eino. Bedeinkatuak izango dira harenga nazio guztiak, zoriontsu aitortuko dute bera. Auzpez agurtuko zaituzte jauna nazio guztiek. Aleluia, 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 aleluia. Behartxuei berri ona ematera, bidali nau jaunak, gatibuei askatasuna, hotz egitera. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. En aquel tiempo, Jesús volvió a Galilea con la fuerza del Espíritu, y su fama se extendió por toda la comarca. Enseñaba en las sinagogas y todos lo alababan. Fue a Nazaret, donde se había criado. Entró en la sinagoga, como era su costumbre los sábados, y se puso en pie para hacer la lectura. Le entregaron el rollo del profeta Isaías, y desenrollándolo encontró el pasaje donde estaba escrito: El Espíritu del Señor está sobre mí, porque Él me ha ungido. Me ha enviado a evangelizar a los pobres, a proclamar a los cautivos la libertad y a los ciegos la vista, a poner en libertad a los oprimidos, a proclamar el año de gracia del Señor. Y enrollando el rollo y devolviéndolo al que lo ayudaba, se sentó. Toda la sinagoga tenía los ojos clavados en él, y él comenzó a decirles: Hoy se ha cumplido esta escritura que acabáis de oír. Y todos le expresaban su aprobación y se admiraban de las palabras de gracia que salían de su boca. Jaunak, esana? Judutarrak aitu zuten Jesus bat zegoela mirari handiak egiten zituena. Mirari pila bat. Eta egun hauetan ikusi izen ditugu zen nolako mirariak egin izan ditu Jesusek garai hartan. Antzeuden, judutar batzuk sinagogan, Nazareteko sinagogan. Jesus han bizi zentzan urte askotan, baina aspalditik ez zuten ikusten. Eta pozik zeuden, porque mirariak egiten zituen are, sinagogara etorri da. Ederra, gustua zeuden. Hartzen du Tora, behaientzako liburu sakratua, azten da Isaiasen pasarte bat irakurtzen, bukatzen du, eta esaten du, gaur, hitz hau, bete da zuen artean.
Danak harrituta geldiu zian. Harrituta geldiu zian zergatik beraien jangoikoaren ikuspuntua zan jangoiko ahal guztidun bat. Hau da, bakarrik mirariak egiten zituen jangoiko handi bat, eta nola gaurre hitz hori bete dala gure artean, si mirarik ez da sortu. Ez zuten ulertzen nola jangoikoa era miraririk gabe nola egon zitekeen beraien artean. Beraien artean zegoenean pertsona bakarri izan. Eta ez jangoikoa. Eta ez zuten ulertzen, ez? Guri ere zerbait olakotxea pasatzen zaigu. Jangoikoa ezagutzen dugu eta bere mirariak ere baditugu buruan eta zen nolako gauzak egin ditun. Baina gure ondoa etorriko balitz gaur egun, gure etxera sartuko balitz, gurekin sofan etxeriko balitz, eta esango baligute gutako bakoitzari aizu, ondo zuaz. Baina hau, zaindu berra daukazu. Hau, zuzendu berra daukazu. Pertsona hau gehiago maita berdezu. Zure arrebakin, zure izparekin, zure nahiarekin duzun gauz hori zuzendu berra daukazu. Ja, gure jangoikoa ez zan hainbeste jangoiko izango. Ja, ez gineke gustora egongo, esango genioke, zaldaukezu etxerik. Jainkoa da bestentzako eta guretzako. Erlijiotasuna zerbait komodoa balima da, ez da benetako erlijioa. Jainkoa guretzako zerbait komodoa bada, ez da jangoiko ona. Jangoikoa ona dana mugitu egiten gaitu. Sofatik altxarazi egiten gaitu. Eta gauzak egitera eta mugitzera behartzen gaitu. Ez da. Jesus inolako momentuan ez zan geldirik egon. Eta geldirik egontzan momentuan egontzan jangoikoarekin egoteko. Otoitzean, ez? Honekin ez dut esan nahi milaka gauz egin behar ditugula, ez? Eta gure jangoikoak ez gaitu behartzen gauz horiek egitera, baizik eta milaka gauz egin behar ditugu geure barruan. Milaka gauz ditugulako hobetzeko. Ona gera, bai. Baina milaka gauz ditugu gure barruan hobetzeko. Eta horrek mugitzera eramaten gaitu. Gure sinagogara sartzen da Jesus, eta esaten digu, aizu, hau, venga, Jon, haure kontuan eduki. Hori da, jainko ona. Hori da, maite gaitun jainkoa. Maite gaitun guraso batek ez digu, beti, egunero, edozein momentutan, esaten, osondo, ez. Batzutan, esan berdigu, ez, hori ez. Edo hau hobeto, edo hortik ez, amendik, hori da, jainko ona. Entran en la sinagoga y se encuentra con todos esos judíos que lo adoran por la potestad, no solo por la potestad, sino por la magnanimidad de Dios, la potencialidad que tiene Dios, ¿no? Pero no creen que en lo pequeño también actúa Dios. Y en nosotros, en nuestra vida, también actúa Dios.
Y no solo actúa con unos milagros espléndidos, que el milagro de la vida ya es un gran milagro, sino que actúa en los momentos más pequeños, hablándonos a la conciencia, diciéndonos, oye, venga, esto hay que mejorar. John, así no puedes actuar, John, así no puedes pensar, John, tienes que cuidar esta relación, John, tienes que moverte en esto, John, tienes... Y así todos los días, porque tenemos 1000 cosas para mejorar en nuestra vida, en nuestra relación para con Dios. En el momento en el que estamos a gusto interiormente, es que no estamos con Dios. En el momento en el que nos sentimos tranquilos en nuestro interior, es que Dios ha desaparecido y le hemos invitado a salir de nuestra vida. Eso es mala señal. Porque en la vida espiritual el que no da pasos se muere. Es decir, no adelanta, retrocede. Y eso es lo importante, ¿no? Movernos siempre para adelante. Cada uno a su ritmo, cada uno a su manera, cada uno con Dios, pero adelante. Pues hoy le pedimos al Señor que nos ayude interiormente a escucharle sinceramente y a dar los pasos necesarios para que nuestra vida se haga una con Él. Gizon emakumeon onerako ari den beti jainkoa, hau sinitxirik egin dezazkiegun uste honez geure eskariak. Jesusengandik espirituaren indarra hartu duen Eliz elkartearen alde, espirituak eraginik erakus dezaietela jangoikoaren onginaia egoerarik latzenetan dauden guztiei, eska dezaiegun jaunari. Geure artean eta munduan justiziaren eta pakearen alde ari direlako pertsegitzen dituzten alde. Agintariek eta arduradunek entzun dezatela olakoen oihua. Eska dezaiegun jaunari. Salbamenaren berri ona zabaldadin zerbitzuen bat betetzeko prest dauden bokaziodunen alde. Entzun diezaiotela leial espirituaren eraginari. Eska dezaiegun jaunari. Ikusten dugun zenidea zinez maitatzen zaiatuz, erakutsi dezagula jangoikoari diogun maitasuna, eska dezaiogun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Edenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakre lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zorenaren ogi. Edenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakre lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zorenaren edari. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainko aital guztiduna, guretzat duzu maitasun neurri gabean, zeure seme bakarra eman diguzu, ezin ezan ahaleko ondasunez. Egizuarren arekin guztiok bat eginik, eska dezaiogula opari egokia. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri.
Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti erekorri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, maitasun harrigarriak eraginik, gurutzea jaso zutenean, bere burua gure alde eskaini baitzuen, eta bere zaietz irikitik odola eta ura isuri zituen. Handik, zor ziteken Elizaren sakramentuak, eta gizon emakume guztiei salbatzailearen bihotz irekira bildurik, pozik edan zezaten salbamenaren iturritik. Horregatik, santu eta ingero guztiekin batean, gorezen zaitugu, beti eta beti, abesten dizugula. Osana, Osana, zeru goienetan, Osana, Osana, zeru goienetan. Santu, Santu, Santua, dire guztie jainko jauna, zeru lurra beteri dauzka zure biztia. Osana, Osana, zeru goienetan, Osana, Osana, zeru goienetan. bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santo gardeuek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinizmenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zure eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur oroitzen ditugun Juan, Susana, Carmen, Luis Mari, María Dolores, María Luisa, Imanol eta Begoña. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegeren argitan. Errokizak izki guarrengo guztiok betiko bizi eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean goreztzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitoz, beldor gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana, santo izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurregan ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazotziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazo gaitzetik. Atera gaitzazo jauna gaiz guztietatik, emago zupake agur egunotan zure arrukiari esker. Bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zurenaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet, neure pake ematen, begira zure lizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zilizari pakea, eman batasuna, erragizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue alkarri pakea. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, iznei, Señor, zuen eretxean zartzen. Baina zazuiz bat eta zendatuko ez. Ostihan bizi zara, gauta eguni bati, maiteko zaitut beti, bihotz bihotzetik, maiteko zaitut beti. Gurutzatu zaitu infernuak eta munduak ukatu. Sagrarioan bakardadean, orilunpean bazertu, baina Be
Egin dezagun otoitz. Zure maitasunaren sakramentuetan parte harturik jauna, zure errukiari apalki deika gaude. Lurronetan Kristoren irudiko eginik, zeruetan haren lagun izatea iritsi dezagula. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, eta bedenkaz itzatela jangoiko algoztidunak aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Haren ama, ama guztiz ona, zaitugu maite, beti, beti, zaitugu maite, beti, beti. Gure esker gaiztoek Zure bihotza dut erdiratzen xamurra baita. Gutaz izan zazo beti errokia, beti, beti. Jainkoaren ama, ama guztiz ona, zaitugu maite, beti, beti, zaitugu maite, beti, beti. Ezkerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta egun on bat izan dezazuela.